Euskal Herrian bali madago bikote bat ez da una dena, Peru eta Maritxu dire. Haiek dire Euskal Herriko garrantzitsuenetakoak bikoten artean. Baina haiek ezagunak izatean arrazoia ez da ba, bikoteri guapuenak edo jatorrenak zirelako, baizik eta desastorre xamarrak zirelako eta eharrak pasatzen zitezkielako. Eta bueno, kontatuko dizuet ba, nolakoa zen bakoitza pixkat, egiteko idea edo. Maritxu pertsona ordenatua zen. Gustatzen zitezkion gauzak bere orduan eta bere momentuan egitea eta ikaragarri maite zuen. Agintzea, aginduak, botereak ematen zion alako zoriontasun bat, irribarre bat, barruan beti eramaten zuna. Eta Peru desastre hutsa zen, alfer xamarra eta hola, txoriburu xamarra. Baino, ez dakit nola, astero konbentzitzen zuen gure Maritxu, Peruk, erosketetara joateko. Esaten zen, Maritxu, ziazu erosketetara joaten. Eta Maritxu guazekin, ez zula erosketetara joan nahi. Berak poteora joan nahi zula, baina bueno. Esaten zen, ba, venga, zoaz, zoaz. Eta egun batean, ba, txerrikume baten bila bidali zion, esan zion, Peru, zoaz, txerrikume bat neri hola sanua eta potxolua karri, eh? Aur, edo bihar afari goxo bat iteko, edo haunditzen usteko, bon ikusiko dugu. Eta Peru guai, ez, musuka jantzien aurpegi guztien, eta gantzen herrire. Eta txerrikume bat guztara, hau elegantia, egin zituen kontuek ordein duzen txerrikumea, eta bate atxeak usizituen bere lagune, jo, eta ze tentazioa. Zego guak txikito bat edartzeko. Eta zein zuen? Xerrikume hartu. Eta zera ez. Zu bakizun ondagoen hemengo borda. Baten zara borda ondati pixi boitixago eta segituen gure baserrie. Arpatuko izu ez dala. Tantxe xerrikumea. Bidean utzita lagunekin purua ardua. Bueno, ze atxaldia pastutuen. Eta gero etxera bueltatu. Erratzion Maritxu. Peru, non dago xerrikumia? Orduek mantxotu daizkizu bai, baino xerrikumeik nik hemen ez dut gusten. Ta, Peru, Aher Maritxu, nik hartu dut eta erran diot. Xerrikumia inun bizi ginen, ez ba, etorri ba, ez da nire arazoa. Momentu hartan. Artu, maian eseri, bi litro aurre mantarran zion Maritxu. Bueno, Peru, xerrikumiak sokatik lotuek hartzen dire, hombre. Zuk ze uste duzu, hemen xerrikumiak bautela GPS-a barruan, ozer? Bale, bale. Eta, Peru, bueno, gozua baitzen, oi, Maritxu, barkatu ikasiko dut. Urrengo hastian, berrez. Maritxu, utzi geizten. Hain lata zen. Patzen zen, behin eta berriz, dale, buena, azkenean errazion, venga, ba, zazi. Azten eizuk hartzea, Maritxu. Urpitzer bat, haundisko hauetako bat. Zuri neizune, Maritxu. Bueno, zeitela izan zalamero, eh? Venga, segi. Zebegi egizien hor. Erarte, Maritxu. Eta antxe gure Peru, gantzen erbiostu, eh? Zagon pixkat, urduri. Antxe hartu zuen pitxer bat, ederra eta erantzua. Bueno, gaurkoan Andriakin ez asertzeko, soka batekin lotu, eta ba asertzea. Ta antxe pozpozi saltoka alde bat erdi bertzera, antxe pastu zuen bire guzio iufiri jafala. Egun hartan ere ardo batzuk edanak. Eta ba aserri da llegatu zenian. Usi zuen Maritxuna aurpegi, eh? Aia, si zuen dardarka, erte zuen aia ma, hemen seinale txarra. Peru! No me fastidies, Peru! Soka xerrikumian dako, baino pitxerran dako soka. Buru gainean, Peru! Pitxerrak bizi guzien buru gainean kartzen dire. Uia. Egun hartan, ezagon goxo isirrik deusene, eh? Maritxu, gerra zion. Gaur nerekin ez duzulo ingo, eh? Gaur ez! Botatzen zuen patxarra faltan, ai?
Konbentzitu barra dundi. Ta gantzen, Maritxun gara da. Maritxu, nik ikesi dut zurekin pile bat, pile bat. Toreinguan inbardatzut, kompra superongi. Seguro, ederki. Bueno, ba, gurin pixketkarri, tabakia. Antxe gantzen. Artu zituen pare bat ardo askarra-askarretzi, dau, inorren teratzeko moduen. Erosi zen gurin epatu zen buru gainean, egun hartako berua txabietu zen. Erruki gabe goiti, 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 ez zuen sobera ongi guzten den erortzera izatea behi guadu. Beka, goiti, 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 Maritxun gana irabazle hon bat ezala. Guzizionean Maritxu. Nik uste dut pentsatu zuela, nik ezan nuen gizon hobik ezkontzeko herri hontan. Artu zion, burutik, tazio baino zu nondik atrazan agizona. Nola kartzeizu buru gainan gurine. Gurineak harri barra da putzuz putzu ez urtzeko, peru ez urtzeko ez alduzuk usten udan gaudela. Baizu ez ardan okerrana, Maritxu, honegi ezela. Ustezen zitzaion bai ibiltzea, intzazo hau bertzea baino honegi. Eta hurrengoan gantzenean. Razio kartzazu gatzpixket, tabakia denendako. Aber horrengoan asmatzizu. Eta beru, egun hartan, beti bezala. Purito batzuk, hemen bertzia, ardotxo batzuk. Gatz hartu, tetxerako bidian. Ezen ba, putzuz putzu bere gatzakuekin ibili. Tabaki zepastu zen ez dala. Bai. Gatzi gabea llegatu zela etxera. Egun hartan, etxe hartan pastutakoak inon ez ditut aitu, eta uste dut hobe direla. Baina alakotan, herritan, bertsoak egiten omentu ezte alako bikotei. Ta honei ere, izizkioten batzuk. Ara hemen historia bat aspaldi gertatu zena, garaian da mutuz diren bizen arremazterena. Batek izena zoperu eta besteak Maritxu, senarrak argiten zuen Andreak esan Maritxu. Baina buruan astu egin beharrak aztu, burua ez dunak hankak ibili bertzeik aztu. Baina buruan astu egin beharrak aztu, gaur dutik bikotea, disgustu hainbat ditu.